Zintzen, larun batean, aste nagusiko atarian, ordu bat aterrietan, ate horbitan, gizon batek, bi emakume erasotu zituela. Hemendik, gure besarkadarik beroena, bidali nahi diegu, erasoa pairatu zuten emakumeei. Guk sinisten dizuegu, ez zaudete bakarrik. Indarkeria matxistaren erroa, gizartearen egituran dago. Sistema kapitalista eta heteropatriarkalak sortzen den indarkeria mota da emakumeen bizitzak kontrolatzeko eta gizon, burgez, zuria, heteroseksuala, mende bakarra eta funtzionalaren botere gehiagikeria indarrean mantentzeko. Bortxaketaren kulturaren funtzioa hori sobera da. Halaber, udalaren jarrera salatu nahi dugu. Eraso hau, aste nagusiaren atarian gertatu izanak, ez dio erasoaren laktasunari garrantzirik kentzen. Eraso sexista bat izan da, hiri honetan eta berdin dintzeko zaigu. Ez dugu onartuko gure ongizatearen aurka egindako erasoen ardura guri egoztea, ez da gure askatasunari muga jartzea ere. Ez dugu kontu zibili nahi, asko izan nahi dugu. Beldurri gabe ibili nahi dugu kaletik, edozein lekutatik, edozein lekutan eta edozein momentutan, seguru sentituz. Borrokan jarraituko dugu, autodefentsa feminista praktikatzen jarraituko dugu, emakumeen arteko babesareak antolatzen jarraituko dugu. Burria feministak osatzen jarraituko dugu, badakigulako elkartasuna eta borroka girela gure armarik indartsuenak beldurra gainetik kentzeko eta liurret bizitzeko. Horregatik, dei egiten dugu trans, boiera eta emakume guztiei larun batean egingo den gaueko manifan lehenengo lerroan parte hartzera. Gora borroka feminista! Gora!